Ongi etorriak Bultzakara. A ver, en uno de los últimos programas de la temporada, aquí estamos con los imputados, bueno, algunos de los imputados del juicio de Berango, Aupa, Ibai eta Egoy, Aupa. Pero bueno, antes de empezar con la entrevista, pues sí que queríamos dar unos apuntes un poco de lo que ha ido pasando en estas semanas. Bueno, recordar que ayer empezaron un nuevo mes de huelga las limpiadoras del Ayuntamiento de Bilbao, que están adscritas a la empresa FCC, las cuales ya entrevistamos y que sufren unas condiciones abusivas, total y absolutamente. La verdad que es un abuso lo que hace la empresa con ellas. Les tiene a pocas horas, al salario mínimo. La mayoría tienen que doblar jornada en otros trabajos ya pues, de limpieza y desde aquí nuestro apoyo y llamamiento a ir a todas las concentraciones y a todas las movilizaciones. El propio ayuntamiento, los trabajadores del ayuntamiento hicieron huelga el 14 de mayo y luego hay otra convocada para el 4 de junio pues en defensa de los derechos de la ciudadanía al final que repercuten en pues toda esta precarización que está sufriendo el sector público, que al final, pues quien lo sufre son los trabajadores, pero también la ciudadanía que acude a hacer gestiones y al final, pues tienen un servicio pues, malo y, bueno, los propios trabajadores somos los interesados en que eso mejore. Después, el 9 de mayo, con el día de la victoria contra el fascismo en la Segunda Guerra Mundial, pues Bultza Euskal Herriko Marxista, leninista, pues hizo junto con otras organizaciones una concentración en Bilbo. La verdad que bueno, pues fue bastante vistosa y bueno, pues hubo gente y lo importante es que se sigue recordando que pues al final que el fascismo cayó por la lucha del Ejército Rojo y del comunismo, no de estos
¿no? De las películas estas de salvar al soldado Ryan y toda esta historia de los americanos y desembarco en Normandía y toda esa historia paralela que nos intentan vender. Pero bueno, pues un recuerdo y a todos los caídos, bueno, a los 26 millones de rusos que murieron, entre ellos también algunos vascos en las filas del Ejército Rojo. Y luego, pues bueno, como en el tema varios, pues también decir que Bulcha está organizando un concierto en el Gaztetxe de Zorroza para financiarse, en el que van a tocar con Orte Taldea, Vomitando Desperdicios y de Opresez, grupo mítico ahí del juliganismo y del punko europeo. 15 euritos tienen la culpa de la entrada y bueno, pues se pueden pillar en María de Aro, en CBD Bilbo, se puede pillar en Troyan Tattoo y en el Belcha Taberna de Aldesarra de Bilbo. También se pueden pillar en berriequimena @gmail.com. Sería ya para pedirlas online y luego, bueno, pues mediante un Bizum, pues haríamos reserva de entradas. Pero bueno, es importante acudir a ese concierto porque, bueno, es solidario, sobre todo es un concierto antifascista, solidario con la propia organización, pero en el propio concierto pues habrá espacio para ser solidarios y otras reivindicaciones. Ahí vamos a poner mesa de material de los imputados de Verango, que hoy les tenemos. Habrá espacio para dar también voz a sus reivindicaciones y bueno, pues todos empujando un poquito para que subsistamos esas pequeñas organizaciones y esas reivindicaciones que igual pues están bastante tapadas un poco pues por los nuevos tiempos, ¿no? Que parece un poquito que se han olvidado determinados problemas o herencias de otras fases que venimos arrastrando. Eta momentu horretan, eta kontestu horretan markatzen dugu edo kokatzen dugu Berangon gertatu zena, ez? Bueno, hasteko, haupa berriro Ibai eta haupa Egoi, hauek bi burkide dira, gaur egun inputatuak daudenak Ibai Aginagari egindako ongietorriagatik, eta bueno, hasteko, eta joango gara kronologikoki. A ber, nor da Ibai? Bueno, Ibai da gure laguna, espalditik bai, ezagutzen duguna elkar, baina, bueno, batez ere, espetxeratuta egon zena, ez? MLNV-en, bueno, aritxagatik, eta, bueno, uste dut MLNV-ko, eragile guztietan ibilitakoa dela. Eta, bueno, Ibai, irten zinen, eta, bueno, ongitorri bat egon zen, eta non kokatzen duzue ongitorri hori egin beharra? Bueno, ez da, ongitorri bet berez herriaren postasun edo jai erakustaldi beda, ez da? Edo lan hasi zen momentu baten, baina horrek evoluzio badeko. Eta evoluzio horrek izaera politiko sakon bat hartuten dauze. Herria antolatuta dauen arten, herriaren erantzun hori bebai modu antolatu baten, modu politiko baten garatuten doa, ez da? Eta horrek egiten dutxo estatuari, sistemari horrek egiten dutxo, ze bai da herriak onartuten dauela zu euretako bat zarala, eta zuke urteetan indozun burruka herrik bera nahiken dauela, bai, ez da? Eta horrek etxaiari mi den dutxo. Ze hauki espetxeatuta pertsona bat horren beste urte eta kalera urten eta ikusi horino artez jarraituten dauela eta herrik olako erantzun bat emoten dauela, etxaiari horrek emiten dutxo, ez da? Bai, a ber, ni bai aldarrikatu behar dut, ni ere nintzela ongietorri horretan, eta jendetxa egon zen, jendetxa bildu ginen, zu, Ibai, bueno, ies egin zenuean, esan behar da, erakundean militatzera, arrazoi politikoengatik joan zinen, no zinen joan, ez? Osea, zu Euskal Herrian aldeko borrokalari politikoa izan zara, eta modu horretan, ez? Aldarrikatu zen, irten zinenean, ez? Osea, behar zen moduan. Bueno, nire naz, ez naz, zer berezia, nire garaiko... Ez, baina zuri eta ondoro burrukidei tokatu zaie orain, ez, movida.
zuk ondo zetuten dozu garai horrek belaunaldi bardineko garez, gure belaunaldiko kedertu zetuten ere garai horrek gogorrak izen ziren, eta igual gazte belaunaldi militantek aputxu beta zautik, igual ez dere ondo ulertuten, ezin dere ondo kokatu hori, baina, bueno, esate, ez nazela eser arraroa, nire garaian holan militante asko egon zirela, konpromiso hori hartu erela Euskal Herrian alde, Euskal Herriaren askatasunen alde, eta eurek gaur egun gaztek egiten diren burruka eta dala jarraipen bat, ezta? Bai, egon aldala estrategian alde handia egon alda, edo estrategia diferentea, gure aurreko belaunaldiak gurekiko babe bai ezberdintasunak aukire esan, baina ulertu behar du borroka, Euskal Herriaren iraultza burruka bakar baten jarraipena. Nik momentu historiko baten, nire erantzukizun historikoari aurre inotzen, eta nire belaunaldiko beste asko ez, ez da. Bai, eta represioa dinot modu lineal batean emango da, ala jarrituz gero, esaten duzuenean nire ustez, estatuari min egiten dutxola asuntoak, esan nahi du, garo egungo gazteek, jarraituko balukete, edo ongietorriak, edo alako ekimen politikoak, edo ez min egiten dieten, estatuari min egiten dioten ekimen politikoak garatzen, errepresio bera, reproduzituko lukela, ez? Azkenean, ez hori da, nire ustez zuen epaiketarekin bebai mai gainaren ari dena, ez? Bai, nik uste kontekstu nipini berdala putxuet, ongitorri bera gauzatuten dela, bai dagi, ongitorri berangoko herritik eta berangoko militante politikoen aldetik hasten dela, baina ongitorria llega baino lehen hau bere, ja hasten da ikusten zelan eragile politiko ezberdinek gure daben, eta datozen berangora parte hartu nahian, eta gure daben parte hartu, ez? Eta hori ikusten da, bai ongitorria baino lehen hau, bai egun horretan goizean, eta baita be ongitorria gauzatzen danen, ez? Baina, karo, hori ez dugu ikusten gu bakarrik, hori etxaiak bere oso argi dauka, ez? Askotan esaten dugu, behar bada ongitorri horretan 40 pertsona egongo baziren ez ginen egongo gaur eguneko tesituran. Baina ongitorria garaipen bat izan zen, ongitorria ekintza politiko potente bat izan zen, gu arrotu gintuena, baina etxaia larritu zauela bere, bai, ez da, ostia, hemen badago ondino sugar bat, eta beste Euskal Herriko beste puntu ezberdinetan egon direzan sugarrak modun, hau bere tapatu nahian dabil, ez? Justo perretxiko atera dan lekuan, luzaia estaliz. Bueno, nik uste azken finean hori dala herriak ulertu behar dauena, ez? Ez dala ongitorri bat epaiketa, baizik eta herri antolatu baten aurkako auzi bat dala, eta horrela ulertu behar dugula guztiok, oneri aurre egin alizateko. Egoi kondo azaldu dauz, kontutan hartu behar du polizin informe ezberdinen dauzela, Guardia Zibilena, Polizia Nazionala eta Ertzainana. Eta dara... Barkatu, ulertu behar dugu oraindik, orduan, bertan zeudela 3 gorputz polizialak, ez? Edo informeak egin dituztela, plan... Bentsat informea irurekin dere, gero guk ez dakigu ziur nortxu. Bai, hori da, bertzen dute. Eta digo, que flipo, Ulego batetik inderen edo han berton egonta inderen. Euren arabera, eurek egin dabezan txostenan arabera, bai zipaioek eta bai Polizia Nazionalek esaten daure, eurek egon zirela kanpon, vigilantzia lanetan, eta ezin izan zirela frontoira sartu. Eta gero bai dagi, gero jakokatzen baditugu informeak prozeduran Guardia Zibilaren esku dauzen informek, dauzela 6 edo 7 informes berdin. Eta hor kokatzen dira, horregatik izaten dugu askotan, ez da ongitorri baten kontrakoa, hor agertzen dira eragile politiko ezberdinak, hor agertzen dira militante politiko ezberdinen datuak, ez dira kokatzen bakarrik ongitorri egunean, baizik eta aintzinako datuetan
basatako informazioak ipinten da bezor, orduan, klaro, hor ikusten da, zelan eurek bere honetan indarra jarri daben, ez? Jarraipen bat dagola, urte askotako jarraipen bat dagola Euskal Herriko mugimendu iraultzaileei eta horra argi geratuten da informe horretan. Ongi etorria erabiltzen dere trampolin bezala, baina ez da ongi etorria bera, edo ez da ongi etorria bakarrik zigortu gure derena, ezta? Horren atzetik askoz txaiak askoz estrategia sakonau bat dago. Bai, ez direla kapaz esateko norden M. Rajoy, baina bai direla kapaz ez egiteko jarrepen bat, fase honetan, fase historiko honetan, ez? Apur bat, ikuspegi iraultzailetik mugitzen den eragile hoiengandik, ez? Jarraipen bat eta interes horretan eta jarraipenak egiteko eta informazioa lantzeko horrena, ez? Bai, nik uste, esala asunto bat, eta hori inkluso Guardia Zibilaren txostenetan eurek ipintzen dute, zelako akordioak suskaten eginda, bai Ezker Abertzalearekin eta bai EPP-ekin ere bai, ongitorri horrek modu horretan ez emoteko, ez? Eta zegoen hitz egin da, ez irela gongo olako ongitorri publikorik, ez ala gongo ohorezko pasillorik, ez irela gongo ikurrinarik, ez irela gongo bertxorik, orduan, nik uste horrek zeukatera situazio hori dominatalez eta bapatean agertzen da hori, ez? Berangoko... Bai, barkatu goi, kokatxeagatik, ze igual ongi azaltzeko, guk egin genuen ongi etorri bat, ni ere, ez dakit, hor kokatzen naiz, ez? Baina, karo, esaten duzunagatik, ez? Argitu behar dugu, MLNV-ren, haintzineko zati hori horren posizio iraultzailetan ez dagoena, bide instituzionala eta jorraitzen ari diren Ezker Abertzalea, ez, adostuta, ez? Hor ikusten da, adostuta daukala Guardia Zibilerekin eta estatuarekin, alako ongitorrikak ez egitea, ez? Hori holanda, ez? Bai, eta de hecho, es que ez da gauza bat agertzen dela txostenetan, baizik eta... Bai, baina diot, porque como esto lo escucha mucha gente, kokatzeko bai zer dagoen. Argita garbi. Hecho Rodríguezek publikoki esan zuen, haremos todo lo posible para evitar la celebración de los ongitorris, o para acabar con los ongitorris. Orduan, hori da gauza bat, publiko egin dana, pasten dana da, aputxuet historikokiko batzen baldin badugu, aputxuet eskutik doala, justo gu auzipetuk egiten dugun amnistia osoaren aldarrikapanarekin, ez? Ikusten badugu historikoki aputxuet paraleloki doa, ez? Amnistian aldeko mezuaren desagertzea eta ongitorrien disoluzioa gitxi gora bera urteetan koinziditzen du eta eskutik doa, ez? Nik uste ikusi izan gendula ja holan era publikoan, parok doktrinaren hauzia irabazi zanean Europa mailan, zelan presoak atera ziren eta zuzenean kotxetara sartu, leku publikotatik pasabarik, eta gitxi gora bera, konziditzen dauzelan, Ezker Abertzaleak sortuk edo dana dalakoa, kentzen dabe kaletatik amnistian aldeko aldarrikapena, ez? Segaitik, azken finean, gure ustez, berdinean datxalako, ez? Euskal Herrian historikoki, amnistian aldeko mezu, ez da bakarrik izan Euskal preso ioslari eta deportatun berehalako etxeratzea, baizik eta Euskal gatazka oinarritik konpontzarena, ez? Eta beraz, gatazka oinarritik konpondu nahi horretan, borroka beraren zilegitasunarekin, ez? Eta lehen esan duena, Ibaiek, ongitorrien bilakaera urteekin ez dira bakarrik izan, jai egun bat, lagun, kide, dosagun bat, kaleratera dalako, baizik eta herriari berari omenaldi bat sustengatu duen konpromiso eta borroka horregatik. Ez orduan aputxu bezan, zirkuloa sarratzen zuen ekitaldi politiko potente bat, ez? Eta gero, informetan argi geratzen da, zelako jarraipena dauzen, eta argi geratzen da bai estatuaren izaera zein dan. Argi auki behar dugu, hemen jarraitzen dana da ekitaldi politiko soil bat. Guri epaituko gaituzte, eurek esaten diren guk egin dugu zen adierazpenen gaitik. Adierazpen askatasunaren aurkako epaiketa bat da.
eta hori argitzi gure du be bai. Haitzu zer gauzen eskatuten, gure lema kanpaina honetan da eskubide zibil politiko eta demokratikoaren alde amnistia osoa. Osea, gauz eskatuten eskubide zibil politiko eta demokratikoak oinarrizko zer, burgesiak berak eskatu izen dauena urteetan zehar. Gaur egun hori eskatutea iraultzailea da, jarraitu iten dotxue hori eskatutearen. Horrek argi txiten dau, zein dan estatuaren bezetako izaera. Eta ez da izaera defizit demokratikokaz, batzuk aipatzen ere, izaera fascista da estatuaren, guri adierazpen huts batzuek gaitik jarraituten dauzkue. Eta hemen eskatuten gauden oinarrizkoa da eskubide zibil politiko eta demokratikoak. Eta gaur egun hori iraultzailea izatea, argi txiten dauzin da... Bueno, zuei, superatzen zaituztetela, baina, igual egoiri edo igual beste inputatuko bati, baina zu zinen omenaldia jasotzen ari zena, gero beste batzuk, gero sartuko gara igual saponago horretan, baina gero hor badago jendea inputatuta, que sin más, que se subió a darte un abrazo, ¿no? Eta horiek ez zituztela inolako adierazpenak egin, baina hori ikusten da, zelako, estatu espainolaren jarrera nondik doan, ez? Nik uste apurtxu dagoena saltzen da, askotan esan dugun, la politika el miedo, ez? Eta estatuak oso, tamales gaur egun informazio brigadeko ondo funtzionaten dabe. Orduan, eureko sargi dekore nore gonzan antolatzen, nork egin zuen zer, ez? Eta hor sartu dabe, bai antolatzaile legala, gau da, papeletan eta gertzen ginenak, gero eurek kokatzen dute jende batzuk irakurtzen, beste batzuk antolatzen, beste batzuk ez da gizar, eta inputatzen dabe jende bat, igozala estenatokira besarkada bat emoten, eta inputatzen dabe jende bat, esala ez da igo bez estenatokira esertara bez. Publikoan zegoen, eta inputatu dutxi ez. Orduan aputxu egin dabena da, niri berdin dazt, zer egin dozun, eta hau da, abiso bat... Bai, argi dago. Parte hartzen dagoen guztia arrisku honetan dago, ez? Bai, a ber, impunitate osoz jokatzen dute, eta argi dago, eta hor jokatzen dugu bai komentatu duena, estatu izaera intrinsiko fascista horrek eramaten dio halako jokaldiak egitera, ez? Barro aquí y me da igual que hayas hecho, porque al final, eso ya te llevan a juicio y ya veremos a ver cómo queda la cosa, pero momentuz, ni sartzen zaitut hemen inputatuta, ni nahi duelako, edo esaten dudalako, inolako, encima, con presunción de veracidad, daukatela basasikume hauek, ¿es? Pues que este hizo esto, este hizo el otro, yo aquí, horrek, claro, irekitzen duate oso arriskutsu bat, ¿es? Que es arbitrariamente puedo meter aquí al que me salga de las narices. Eta, bai, jarretu hartatu. Ze jende mota sartu daben, ez? Bai esan beharra dau, amasei hausipetutatik, lehen hasikera baten 18 ginen bat kanpoan geratu zen, eta beste bat bidetik hil zen. Orduan, amasei hausipetutatik, ez ban hau erratuta 8 preso hoiak dira. Euskal preso politiko hoiak dira. Eta gero zuk esan duzuna. Ibai bera dago hausipetuta, baina larriena ez da hori. Larriena da, Ibaiek dekola espetxe eskararik handiena. Orduan, karo, hor da kokatu behar duguna, etxaiaren estrategia Euskal Herriarekiko eta Euskal preso politikokiko zein dan, ez? Gu hori kokatzen dugu aputxuet, abisu baldez, ez Ibaieri, baizik eta gaur egun ondino, espetxe barruan, kikildu barik, makurtu barik eta dubinki mantentzen diren Euskal preso politikoen txako abisu bat, ez? Beitu, esara makurtu, ni ez dol lortu zu doblegatea, zu txikitzea, 30 urtetako espetxealdi baten, ez duzu nirekin itxarmenik egin, ez duzu barkamena eskatu, ez duzu belauna inoiz lurrera jitsi, baina esara askea izango, ez da kalera ateratzen zaren egunean bez, ez? Guzti hori egin eta gero, kalera ateratzen zarenean, onartzen baldin baduzu eta parte hartzen baldin baduzu ekitaldi politiko horretan, hau da daukazuna, ez? Bai. Ulertu behar dauena, ze estremora gauzen aiegaten hauzi honetan, ez? Eta zein da egoera, ez gara bakarrak. Beste epaiketa asko dago Euskal Herrian, oraintzu txantrean egon gara, hanbe bai hango gaztetxea gaitik
epaiketa bat aukiko dere laster gazte bik, txikito bera Iñaki Bilbao Euskal Preso Politikoa Gose eta Garri greban egonda ikurrina bat eta Kubako bandera bat zeldan zeukalako. Osea, ikurrina bat eta Kubako bandera bat kendu arazi gure hotxen zeldatik. Etxuzerako puntutara iritsi garen, ez da? Eta hau ezin dugu banatu munduan gertatzen da binetik. Osea, azkenean, hauek gure aurka, edo mugimendu iraultzaien aurka erabiltzen diren barne represio hori, fasismoa, da zeozer handiago bat datorrelako, ez da? Eta ikusten gauz mundu mailan zelan dagoen egoera horren bete gatazka imperialista, eta? Eta honek hori egingo dere, honek egoilena esan du dauen txizpi bat dauen bitartean sua biztuteko hori jarraitu ingo dere, ez da? Eta hortan kokatu behar garagu, eta hortan kokatu behar dugu bebai gazteek gaur egun belaunaldi barrien biziren errepresioa. Igual ez dala hain fisikoa edo hain biziblea guk bizizian gendun alez, komisarian, espetxean, jipoiak eta bizidere isunak. Gaur egun, errepresio mota hori oso latxa da, bebai, oso bakarrik bizidere errepresio hori. Eurek jasoten dire multa... Ez da horren agerikoa, baina erabat mingarria. Eta bebai adirizten diguna da, gatazka, jarraitzen dugula, Euskal Herrian badago gatazka politiko bat, askatasuna esa pairetzen dugun langile klase bezala eta nazio gisa, adirizten diguna da, que en plan, gaur egun gazteek aviso navigantes, oza, que decir, aurrera jotzen baduzue, oza, gu orain mantentzen dugu represio bat, apur bat neurrira. Baina, zuen hausiak ere demostratzen digu, badaukagu nahi eskero, badaukagula aukera, aceleradorea zapaltzeko, Bai, pasten dana, horregatik kokatzen dugu, deitzaldietan asko remarkaten dugu, gu behar dute ikusten dugula gure burua Madrilen aurkezteko, badago beste aukera bat, ala ez aurkeztu, baina azkenan atxilotuko gaituzte eta eramango gaituzte paiketara berdin, baina bai esaten dugu askotan, ez dugula Espainiako fiskaltzarekin inolako hitzarmenik onartuko, bi gauzengatik erazteko epaitegi arrotz bat dalako guretzako, Euskal Herria aske bat daukagunean, behar bada ikusita zelan sortzen da, onartuko dugu dez. Eta gero ez daukagula eskubiderik zuk esatzen duzuna batik, gu ez daukagu eskubiderik hori sinatzeko, eta hori da putxu bet, herrian alde eta urrengo belaunaldien alde itxi nahi dugun kukua, Gu ez dugu sinatuko gu egin dugun aktivitate politikoa deliktiboa dela, gu ez dugu sinatuko eta ez dugu kondenatuko horrengo belaunaldiak, azken finean hori da, leku itxi baten ekitaldi politiko bat egitera, gu ez dutxogu hori debekatuko, eta horregatik jartzen dutxogu garrantzia erantzun politikoari, Gu askotan esaten dugu, epaiketa horretan aterako dan kondena aldez aurretik ipinita gongo dela, behar bada gaur egun ipinita gongo da, eurek badaki hori zelan bukatuko dan, baina ezin da benaiakin da, zin izango dan, Euskal Herriak emango dutxon erantzun politiko, Horregatik uste dugu maiatzaren 30 konbokatu dugu manifestazioa oso potente izan berdala, askotan esan dugu eta garritzen dugu esaten, ez dugula nahi paseo bat izatea, gure dugula aldarrikatzaia izatea, gure dugula biztoso izatea, saratatxua izatea, jendeak oiukatzea, eta jendea ateratzea egun horretatik, ongitorritik atera esan modun, arrotuta, burua goian, inguruan ikusten dauenan posik, eta horrek markatuko duela garaipena auzi honetan, Bai, a ber, bai, barkatu. Urteran gara kondenatuta epaiketa honetan, aukera gaudelako, aurrekariak deko guzelako, dan hau dakigulako estatuko sistema judiziala zelakoa dan. Urteran gara kondenatuta, horrek ez dago esan gure porrot bat danik, ez da? Mugimenduaren. Bai, porrot politikoa, a ver, esan nahi nuena, porque hau gaztelanian izango dut, que tampoco somos nadie, ni vosotros ni yo sería, ¿no? Para arrojar nuestras banderas al suelo. O sea, que decir, hau asko zaratago doan arazo bada, zuei, egokito zaizue, tamales, bueno, gaur egun,
ikurroiek, ez, goian mantentzea, benetan txalogarria eta miresgarria dela, gaur egun, halako jarrerak ikustea, dagoen egoerarekin eta dagoen entregarekin, ez, ezker abertzalearen partetik, eta horretan sakonduz, azaldu iguzu, berez, 16 inputatu daude, baina zuek antolatzen zarete 13 okeres banago edo badago antolaketa bat guztiak sartzen ez zaretenak, ez? Bueno, guzaiatu gara zikeratik, 16ak... Bai. Eta zilegitasuna ez diet kentzen gainerakoei, baina, bueno, zuekin ari naizenez, jakiteko, esaten didasunean hori baitunarena eta fiskaltzarena, momentuz 13 pertsonen izenean ari zaretela, ez? 13 edo... Dekogun informazioaren arabera, danak jungo gare, danak jarri dugu marra gorri berdina. Oina arte, danak jarri dugu marra gorri berdina. Bai aktiboki koordinatzen dugunak, bai orokortasun baten, printzipioz, danen marra gorria hori da. Eta ez auki koordinazio hori gure artean danok... Bai, ez dut esaten, ez du tempran rollo peyoratibokin inolako karga negatiborik ez diot eman gainerako zilegitasuna ematen diet ere, eta ados nago, bai, planteamenduarekin, ados batera basoazte gutxienez minimo horrekin, esen bakarriko katzeko, noren iritzian zela. Hartu behar dugu, 16 aguziperatuen artean badaudela batzuk ez direla militante politikoak, bai, orduan euren jarrera epaiketarekiko ez da izango euneko eunean gurea, ezta? Baina, horrek ez die jartzen sospetxa gainean, ez gutxera. Ez, inolaz ere, ez, ni joan bide horretatik. Orduan, 16 inputatu eta zen nolako eskaerak daude, apur bat, zer guzu, egoeraren argitasuna, bai... Eskaerak dire orotara, 16 urteko kartxela zigorrak, 171 urteko inhabilitazioak, eta 76.000 euroko isunak. Eta... Badoaz, aputxuete eskaera generikoak direz, eta gero hor dauz 3-4 pertsona aurrekariak eukitagatik hilabete batzu gehiago eskatzen dotxienak, eta gero dago Ibai bera lehen esan dugun lez, eskatzen dotxiela eskaerarik handiena. Ja. Bueno, suposatzen dut, epaiketa barneko hori, jarreran, kokatzen duzuela berdin, amnistiaren osoaren aldeko aldarrikapean, ez? Lehen kontestuan jarri dugun, ez? Jarrera politiko hori, da bultzatzen zaituztetena eramatera hori jarrera hori epaiketan, ez? Bai, hasieratik esan duguna da, hori lehen esan dutxutena, ez? Pizkat, gure burua behartuta ikusten dugu Madrilen aurkeztera, baina beste alde batetik aukera bat lez ere, batxaiaren etxean gure defensa juridikoari uko egin barik, hori abokatuen lana izango da. Etxaiaren etxean zauzela, gure aldarrikapen politikoak ere egin alizateko bertan, ez? Aputxuetan ematen dugu jarrera hori da, argi daukagu hemen azken finean epaitzen ari dana militantzia politiko konkretu bat da, eta gu duintasun osoz militantzia politiko horrekin aurkeztuko garaan, eta sartu eta aterako gara buruarekin tinko, ez? Eta epaiketa politiko bat dalez, herri honetan azaratuten dien gatazka guztiak azaratuko dira epaiketa horretan, bai, inevitablea da. Euskal Herriak bizi dauen gatazka politikoa da, epaiketa politikoa da, eta
eta hor epaiketa horretan azalatuko dira, herri honek bizi dauen errepresioa, gure hizkuntzaren aurkako erasoak, errepresaliatu politikoen egoera, hori guztia agertuko da inevitablemente epaiketan, ze epaiketa politikoa da. Noiz hasiko da, gogoratu mesedez, noiz hasiko den epaiketa? Epaiketa azten da ekainaren 8an, dira 3 asteko epaiketa da, baina, bueno, epaiketa guna dira ekainaren 8a, epaiketa izango dela Genova kaleko audientzia principalean, gero 15 eta 18 direzera Torrejón de Ardozeko audientzian, eta gero 24, 25, 26 berriro Genovako audientzia principalean. Lehenengo egunean deklaratuko dabe polizia, kolorez berdinetako polizia danek, bigarren egunean testigu ezberdinek, 15ean, gero 18 eta 24 auzipetuek deklaratzen dugu, eta 25 eta 26 dire epaiketako konklusiñok eta aterateko. Esan beharra dau bere, justo gaur esan dozkuela badabizela montaten ez dakit emetik Madrilera batzuk bidairen bat, ez dakit autobusen bat, edo kotxetan, edo, baina, bueno, bertan babesa eukiteko, badakigu bere Madrileko jendea mobilizaten ari dela egun horietarako, eta bueno, gu posik, etorten den guztiarekin ados. Bai, oso ondo, ze justo gainera bultzako burkide batzuek galdetu zidaten haber hori Bilbotik edo inguru honetatik asmoa zegoen zerbait ateratzeko zuei laguntzeko araño, eta bueno, entzungo dute elkarketa hau, baina, bueno, espada izango diet. Bueno, baina epaiketa heldu aurretik, osea, kanpaina potente prestatu duzuela eta prestatzen ari zarete, eta, bueno, zer egiten zabiltzate apur bat sozializatzeko egoera hau, edo zekimenak burutzen ari zarete, bueno, azaldu guzu apur bat, zenolako kanpaina egiten ari zareten, mesedez? Bueno, hasikeratik egin gendun aputxuet kontestuan ipinteko, rollo da, lehenengo 3 pertsona auzipetzen gituztela, horre ginen udaletxeko papeletan agertzen ginenak, gero da, Guardia Zibilaren txosten potoloria agertzen danean, eta beste 15 auzipetzen dituzte, eta beste 15 horrek auzipetzelakoan, lehenengo eta bain, oindala, karo, gauzipinten oindala 3 urte terdi, egiten dugu prentxaurreko masibo bat, eta txikipen zerrenda masibo bat, ez? Horrek dauk arantzun bat oso potolo, oso handia, nazioarte mailatik bere bai kriston sustengoa eta kriston babesa jasotzen duguna. Gero hori eta gero ja prozesatzen gaituztenean, berangon egiten da amnistiagun bat, eta egiten da lehenengo manifestazio bat, bide honetan zehar sortzen da gurekin elkartasuneko talde bat, berangokoekin elkartasun taldea, eta eurek egite dituzte hainbat ekimen ezberdin bidetik, ez? Euren kabuz egin dituzte asambleak eta Euskal Herri osotik zehar ere kasua esagutarazteko, gero egiten dute elkartasun egun bat urtarrilean Urdulizen, non goizean martxa bat egiten da, nahiko jendetsua ere, bai, gero herri baskari bat eta kontzertu batzuk egiten diren bere bai, eta gero hortik eta gitxira ipinten dozkue data, ez? Orduan, data ipini baino lehen hau bere, egin gendun lehenengo saiakera bat itxaldi batzuekin eta data ipini eta gero bai sakondu ditugu, hori, Euskal Herriko 11 txokotara llegatu nahian, pilo bat itxaldi, Baionatik Tafaiara, Tafaiatik Mutrikura, Mutrikutik Askoitira, osea, saiatuten, Euskal Herriko puntu ezberdinak ikututen, jendeari ulertarazten, eta oin daukaguna, urrengo daukaguna preparata da, hemen gure eskualdean maiatzaren 23rako daukagu preparatako txekarabana paraleloak, bi zutabetan, berango mukatuko direzenak, eta gero gure aputxu eta postu potoloa izan da, maiatzaren 30erako ditudan
manifestazio nazionala, ez? Eta, bueno, gure aputxoet gure intentzioa da, manifestazio hori, inflexio puntu bat izate, eta mai gainean kolpe potente bat izate, horreko aldin badeko erantzu jendetsu bat, ez? Eta lehen esan dugu, auzi honen garaipena edo kokatzen dugu hor, epaiketa aurretik, zer erantzun egongo da, ia herriak ulertuko dauen, benetan epaiketa honek zer erantzuten dion, hori gauzela itxaldietan eta azalduten, gero gure jarrera epaiketan zehar eta epaiketa epaiek hartuten diren erabakiaren aurrean guk zelan erantzuten dugun, ezta? Eta hor dago garaipena, eta horregatik 30ean garrantzitsua jendea egotea manifestazioan, guk hor kokatzen dugu hausia garaipena. A ber, konbokatoria ongi emango dugu. Maiatzaren 30ean, 6:30 okeres banago, ez? Algortan nondik abiatuta? Bai, teietxe ez daki badan 6 edo 6:30. Teietxe plazatik. Da, teietxetik, algortatik, teietxetik, hor metro geltokitik, da maiatzaren 30ean, 6:00. 6:00, barkatu. Bai, algortako teietxe plazatik, berangoko gudarien enparantxan arten. Eta bertan, berango gudarien enparantxan egingo da bukaera italdia. Bai, osea, gu bai hemendik deitzen dugu jendeari, mundu guztiari bultzatzeko hor, osea, jendea jarri behar dugula kalean, azkenean, bueno, lehen esan dudan moduan, ez bagara inor, hori gure ikurrak ez, lurrera botatzeko ez, baina, bueno, baina bai, egia da, bai, Euskal Herriak, bai, bere epaiketa propio egin behar duela auzi honetan ez, eta, bueno, zuek edo zuen Euskal Herrian arrazoi politikoak ez, arrazoitu behar dituela, osea, arrazoia eman behar digula, eta bebai oso garrantzitsua da Euskal Herriko langile klaseren implikazioa, ez? Osea, babes hori jasotzeak, ez? Suposatzen du asko, suposatzen du arrazoi politikoak, ez? Zuei eraman zintuzteten arrazoi politikoak hori aurrera eramateko, ez? Hoiekin bat egiten duela Euskal Herriko langile klaseak, ez? Hori oso garrantzitsua da. Baina, sobre todo, remarkatea, ez da bakarrik babestea, baizik eta edo jarraitzea, ez? Da putxuet, jendeak ulertzen baldin badau, epaiketa hau herriaren kontrako epaiketa badala, epaiketa hau... Bai, asko zaratago doan arazo badela. Ez du ekarriko bakarrik bultzada hori, baizik eta ekarriko duela gaur egungo garaietan kriston garaipen politikoa. Eta hori da ez? Osa, ez dala bakarrik, behitu, sustengoa mandi hausipetu ez, etxaiaren aurrean, sartu duen beldur guztiarekin, eta sartu duen prozedura honekin, eta bertan sartu dituen eragile politikoekin, eta presoiekin, eta norbanakoekin, erantzuna jendetsua bada, erantzuna politikoa bada, eta erantzuna zaratatxua bada, izango da kriston garaipen politikoa, ez? Ze fizikokia mazei egongo gara epaitegian, baina herri oso bat epaitegian doaz, eta hori jendeak ulertu. Bai. Era bat. A ber, bukatzen joateko, eta eskez, aztu zeidan goza oso, ez? Oso adierazgarri bat, aztu zeit komentatzea. A ber, ongietorria berez, egiteko, ez? Ongietorria egiteko, baimen eskatu zen, ez? Gutxienez berangoko udaletxeari ez? Baina gero... Barkatu, bai. Baimena geneuka, baimena eskatu barik. Bai, hori da, bai. Hau da, berangoko udaletxean eskatu gendu baimena, bertso baskari bat egiteko frontoian. Bai. Egin zara, bertsoak egon ziren eta baskaltzeko zozen ere bai. Eta aurreko egunean deitzen dozkue komisaldegitik galdetzen iagu baginen, ongitorria antolatu duguna, guztate dutxe gu bertso baskari bat antolatu dugu, eta zakizer, eta bueno, eurek esaten duzkue, bueno, Audiencia Nazionaletik badago... Horretara ni joan, mesedez argitu, bai. Dago resoluzio bat, eta esaten du, ongitorri ekitaldia bihar berango ospatu aldala. Ez? Eta orduan... Hori da. Berez, Auzitegi Nazionalak hori da azpimarratu nahi dena. Esto no sería alguna especie, ni es naiz abokatua, pero una especie de cosa juzgada,
la Audiencia Nacional ya resolvió sobre este caso, ¿no? Y dijo que se podía hacer aquello, ¿no? Salaketa bat egon zen, eta azkenean baimena eman zuen Auzitegi Nazionalak. Pero por rizar el rizo aputxuet, auzipetzen gaituen epailea da baimena ematen duen epaile berdina. O sea, yo es que flipo. O sea, bueno, no flipo porque conozco la casa, pero... Claro, baina benetan dela la hostia. O sea... Gu esaten duguna da, aputxuet adierazpen askatasunaren kontrako auzia dela, segatik, segizatez, ongitorri ekitaldia zegoen debekatuta. Espainiak ezin du debekatu ongitorri ekitaldia, behintzat 2022 urtera arte, 5 saiakera egon ziren Espainiako Kongresuan ongitorriak legez kanporatzeko, eta 5 alditan ezetxatera da, Bildu, PSOE, PNV eta bat gehiagoren esesko botuekin. Orduan, klaro, ongitorria esen ilegala. Eurek esaten dutena da, ilegala da guk esan duguna. Osa, eta hori da, gure ustez grabea dana bereziki, ez dugu. Osa, pretxean leku pribatu baten ate itxiekin ezin dugu bertan esan zirenak, eta jendeak hori da ulertu behar duena. Hemetik eta aurrera sortzen dan precedentea oso larria dela, ez? Bai, era bat. No, es que cualquier día de estos jarriko dizute mikro bat etxeko gongelan y estamos en una comida eta eramaten gaituzte atxilotuta. O sea, es que nan, claro, era modu pribatu batean, ez? Igual da es un poco exagerar, baina Holanda. O sea, es que nean da zure espazio pribatuan egindako ekitaldi bat lagun bati, burkide bati, ekitaldi politikoa nola ez, bera preso egon da arrazoi politikoengatik, Euskal Herria preso daukate arrazoi politikoengatik, eta hau ja, da, bueno, beste bat, prozeso luze batean, baina, bueno, aviso navegantes porque podría no ser el último. Hori ikusten da oso argi, eurek ez doaz ongitorri baten aurka. Eurek doaz sinismen politiko baten aurka. Eta horretan ikusten da oso argi, ez? Ez da, askotan esaten dugu, eske, hau ez da ongitorri baten kontrako hauzia, baina eske egia da. Hau sinismen politiko jakin batzuen kontrako hauzia da, beraz, Euskal Herri iraultzagiaren kontrako, eta Euskal Herri militantearen eta Euskal Herri politikoaren kontrako epaiketa bat da. Eta antolakundeen aurkakoa, antolakuntzaren aurkakoa orokorrean. Eta zuk esan dozuna ez da oso irudikatzea beste mundu bat. Hau gertatuko da, olako aurrekarik azetaz, dana oinarritzen da, eurek esaten derela, ez dira beste frogarik aurkeztu, euren txostena, Guardia Zibila, Polizia Nazional eta Ertzainaren txostena baino. Bai, super objetivo, Adena. Está que es super fiable, vamos. Me fío un montón de lo que diga esa gente. Ez da arraroa izango zu taberna baten ezin izatea esan lagun artean zeo zer, salatu alko zaituelako, eta horako gauza. Horako egora batera heldu gara. Eta horregatik gaur egun eskatuten gauzen eskubideak eskatzea, iraultzaia. Vale, bueno, bebai gogoratzea, ongitorrian erakunde ezberdinek parte hartu zutela, eta, bueno, bebai bultzatik, deitzen dugu ez, espiritu hori berreskuratzera, hori dela bidea ez Euskal Herrian, ez, osea, lana mankomune egitea eta benetan gauden ataka politikotik ateratzea gure langile klase eta gure nazioa, eta, bueno, hemendik deitzen dugu berriro benetan mesedez, osea, kaleak betetxera, algortatik berangora maiatzaren 30ean, eta, bueno, zuei 1000 esker, eta, bueno, jarraituko dugula kontaktuan, bale? Zu hori hau txamotegatik, eta esaten da moduen, bueno, kaletan jarraituko gara ikusten. Eskarrik asko. Bai, agur. Eskerrik asko. Eskubide zibil eta politikoen defentsan amnistia osoa. Ekainaren 8-tik 26 bitartean, Espainiako Entzutegi Nazionalean, 16 euskal herritar epaituko dituzte ongietorri bat antolatzeagatik. Espainiar eta Frantziar estatuek diseinatutako asimilazio prozesuaren baitan kokatzen den errepresio kasu baten aurrean gaude. Adierazpen askatasuna eta militantzia politikoaren aurkako auzi argia delarik. Euskal jendarteari dei egiten diogu. Errepresioaren kontra, militantzia politikoaren alde. Fasismoaren kontra, herriaren alde. Espainia eta Frantziar zapalkuntzaren kontra, askatasunaren alde.
Maiatzaren 30ean, arratsaldeko 6etan, denok Algortako Teietxe plazara. Lotu borrokara, altza Euskal Herria!